Kaixo, arratsalde on guztioi. Mutrikoko udalaren izenean, Inigo Agirre nauzue, Ruben Andonegirekin batera, Mutrikoko udaleko ekologia batzordeko zinegotzia gara. Ongi etorria ematen dizuegu. Gaurko ingurumenaren paisaia hitzaldi saioetako 3. sesiora. Arrantza sektorea eta etorkizuna aztertzen duena. Gaurko egunean ikusten duzuen bezala modu virtuala soilik bermatu aldezakegu, sentitzen dugu benetan ikusleoi, eta baita ere parte hartzaileei, hizlariei, ezin izan dugu teknikoki daukagun konfinamendu testuinguru bategatik modu presentziala bermatu. Hala ere, udaleko komunikazio departamentua eskertzen dugu, behintzat formatu virtual hau aurre eramatearren, eta hitzaldi hau gauzatzearren. Benetan, aberasgarria izan dugu delakoan. Aurreko 2 hitzaldietan, mendia, basoa, lurra eduki dugu testigu. Eukaliptoa, landaketa forestalak, alternatibak jorratu ditugu. Honen berri, Mutriko Udala kanalean ikusgai dauzkazue hainbat ekarpen, interesgarriak direla baita ere. Baina gaur, gaurko egunean, gure iparrorratza itsasora mugitzen dugu. Hain zuzen ere, itsasoa eta lurra batzen diren tokira baita ere, kostaldera. Oraingoan, guk gero eta arrain gehiago kontsumitzen badugu ere, arraintza azpisektore batzuen gainbehera ukaezina bilakatzen zaigu gaur egun. Gure elikaduraren oinarri izan den jarduera bat benetan kolonkan dauzkagu. Tokiko elikaduraren ezinbesteko ardatz izan dena gaur egun globalizazioaren beste erakusle bat baino bilakatu da. Sektore ekonomiko historiko garrantzitsu bat belaunaldi erreleboa kolonkan dauka. Bitartean, gure itsasoan, kutsadurak, gainarrantzak, plastikoak eta hainbeste eragileek bioaniztasuna, natur ondarea, oreka eta bizia bera zanpatzen dago. Gaurkoan, 2 elkarte ekarri ditugu gune virtual honetara. Batetik, Ondarroa 12.000 erakundea. Bestetik, Bizilur, lankidetzarako eta herrien garapenerako erakundea. 2 eragile, baina egitasmo bat, itsasoiko deiturikoa. Ondarroa 12.000aren ordezkapenean, Eneko Batxiller, eta Bizilur erakunderen ordezkaritzan David Lopategik, egitasmo honen testuingurua, bilakaera eta pausoak azalduko dizkigute. 2 lan ildo jorratuko dira gaur. Lehenengoa, tokikoa, non gure herria, Mutriku, gure portua, eragile aktibo bilakatu den. Baina ez da bakarrik gelditzen. Ikusmira orokorragoak eskaini nahi dugu baita ere. Mutriku gain hartzen duena, baina haratago bilatzen duena. Azken finean, ingurumena, elikadura, kultura, gizartea, elementu guzti hauekin posibila alda oreka iraunkor bat gauzatzea, gaurko egunean, ekarpen batzuk luzatzea espero ditugu eta hauei buruz debatitzea. Nik, hitz hauekin bukatzen dut, orain, David Eneko, zuei luzatzen dizkizuet hitza, aurretik esan da, txat bat akazuela ikusleo, nahi badezue zuen iradokizanoak eta galderak guri helarazteko. Hitzaldi honen azken partean,
hauek tratatuko ditugu eta. Beraz, benetan eskertzen dizuegu bioi, naiz eta modu virtualen batean izan, baina gurekin batzearren. Neko David, zuena da hitza. Aurrera. Bueno, atxaldeon guztioi, eta eskerrik asko Inigo, aurkezpenagatik. Bai, berak esan duen bezala, hona gatoz, egitasmo berri hau aurkeztea. Gero, Davidek nire kideak azalduko duen bezala, egitasmo hau, bai Ondarroa 2000 eta Bizilur bi erakunde hauen arteko elkarlanean oinarritutako egitasmo bat izango da. Eta, bueno, guzti honen jatorria, Euskal Kostaldeetan eta bereziki portua dauzkaten herrietan ikus dezakegun errealitate batetikan eratortzen da. Hemen dauzkagu, 3 argazki nahiko esanguratsu, Bermeo, Ondarru eta Pasaia horiek izan dira eta oraindikan ere direla esango nuke arrantza porturik garrantzitsuenak Euskal Autonomia Erkidegoan behintzat. Ikus dezakezue, aldaketa nabarmena ikusi dezakegula, ezta? Bai barku edo arrantzuntzi kopuruari dagokionez, batez ere. Eta nola ez, zeuen herrian ere bai, Mutrikuk ere, halako aldaketa jasan du beste herri guztiek bezala. Guzti honek atzetikan zer dakar? Badakar aurreko belaunaldiek agian gehiago ezagutu dituzten hainbat jardun eta beste bizimodu bat, gehiago igual portuko bizitzari lotua, lanpostu asko, nolabait galtzen ari direnak edo galtzorian egon daitezkenak, beste jarduera batzuk gaur egungo belaunaldi gazteek seguronik ezagutu ere egingo ez dituztenak. Eta guzti honen atzean, badago baita ere, nolabaiteko ondare kultural bat, galtzen ari dena edo galtzorian dagoena. Ondare kultural honetatik haratago ere esango nuke agian ezagutza bat badugula baita ere galtzorian. Bai gure inguruan eduki ditugun arrain espezien inguruan, sasoi desberdinetan kontsumitu izan diren espezien inguruan, zeintzuk izan diren gurean gehien konsumitu izan ditugun arrainak, eta horren kontrara gaur egun aski ezagunak dauzkagun beste kanpotikan etortzen diren beste hainbat eta hainbat arrain espezie, izokina izan daiteken bezala, eta hemen legatza izan da eta da oraindikan ere arrain espezie nagusienetako bat, baina ondoren erakutsiko dizueten bezala badaude beste hainbat eta hainbat espezie, oraindik ere gaur egunean egunero gure portuetan arrantzalek deskargatzen dituztenak eta agian gu arraindegira joaten garenean asko inkluso ez ezagun izan daitezkenak guretzako. Orduan, argazki honekin hori adierazi nahiko genuke, badagoela nolabait arrantza eta portuetara loturiko hainbat eta hainbat lanpostu eta ondare galtzorian dagoena, ezta? Datuetara jotzen balin badugu, arrantza Euskal Autonomia Erkidegoan behintzat azkeneko hamarkadatan, ez hainbeste igual belaunalditako joeran, baina bai azkeneko 15-20 urtetan, ikus dezakegu, bai arrantza untziak eta ondorioz baita ere, haiei loturik, arrantzaleko burua ere, iaia erdira jetxi dala, 1985-etik, 2000, datu hauek 2018koa dira, beraz 2017 arteko datuak erakusten ditu grafikak, baina ikusten da, beherako joera oso nabarmena badagoela gure flotan eta ondorioz arrantzaleko puruan, ezta? Arrantzuntzien banaketa begiratzen balin badugu, grafika honek argi erakusten du arrantza edo flotaren aktibitate nagusiena basurako arrantza dela. Alturako arrantza eta atunontzi zozkailu edo bakaiuntziak gazta zati horren laurden bat baino gutxiago izanik, ezta? Eta horri lotuta, nola ez, arrantzaleko puruare bai, 1100 arrantzale inguru, 2018an basurako arrantzara loturikoa.
Horren aldean, begiratzen baldin badugu guztira Euskal portuetan deskargatzen den arrain kopuru totala, tonatan, eskubian goian daukozuen grafikan, eta horrek suposatzen duen diru sarreran, arrainan guztiaren deskargaren ondorioz datorren diru sarrera horretan, ikus dezakezu ez datorrela bat arrantzuntzi eta arrantzaleen beherako joera horrekin, ez behintzat zuzenean erlazionatuta. Zer adierazten du? Adierazten du, agian arrantza gero eta eraginkorragoa dela, naiz eta arrantzuntzi gutxiago izan, deskargatzen dugun arrain kopurua, aurreko hamarkadatan bezain bestekoa izan daitekela, eta beste alde batetik nola ez, arrainak ere presioa igo egin duela, behintzat merkatuan. Horrek ez du esan nahi lonjan presioak ilotzen ari direnik arrantzalen kalterako. Begiratzen badugu basura, eta basuraren barruan ingurak eta arrantza da, esan dezagun aktibitaterik garrantzitsuena, esan dezakegu, hau dela, arrantza motarik errentagarriena, deskarga kopuru totala eta diru sarrerari erreparatzen badiogu. Arrantza mota hau, alde batetikan deskarte gutxi eragiten dituen arrantza bat da, selektiboa, esan dezakegu, eta beste alde batetikan espezie gutxiren menpe dagoen arrantza jarduera bat da. Horrek zer esan nahi du? Esan nahi du, azkenean urtean zehar herrialde desberdinei egokitzen zaizkien arrantzak kuoten menpe, hain handi batean, egon daitekela, bai flota eta bai arrantzaren aktibitate nagusia kasu honetan gurean, gure herrian. Pixka bat, hain ezaguna egiten ez zaizu honoi azaltzeko, nondikan datorren arrantza politika, eta nola egiten diren arrantzaren kuotaren banaketak edota kudeaketa, arrantzaren kudeaketa hau oso labur esan dezakegu, arrantza politikak nolabait espezien bizi zikloa errespetatzeko ahalegina egiten duela teorian behintzat. Espezien bizi zikloak kontutan hartzen dira kuotak eta arrantza sasoiak zartzerak orduan, eta azkeneko urteetan ere esan beharra dago, badagoela dekretu bat, ez duena lege zuzten behintzat deskarterik egiten. Horrek esan nahi du, arrantza egitera joaten denean barko bat, eta espezie baten bila joaten denean, espezie hori arrantzatzerako orduan beste arrain batzuk sartzen balin badira sarean, hoi edanak porturatu egin behar dituela. Ezin dituela garbiketa egin, eta nahi ez dituen arrain horiek berri hori itsasora bota. Nola egiten da espezien populazioen jarraipena? Hemen baditugu Europatik, eta kasu honetan gurean asti den bezala, Frantzian IFREMER, Espainian Instituto Español de Oceanografía, horiek dira itsas ikerketa institutuak, horiek egiten dituzte kanpaina ozeanografikoak urtean zehar, eta nolabait egiten dutena da, azkenean proposamen bat bideratu ICES erakundera, ICES da zientzia erakundea Europa mailan, eta horrek egiten dutena da, estok edo arrain espezie bakoitzaren populazio guztirako proposamen bat, urtean zehar zenbat arrantzatu liteken adieraziko duena, nolabait modu jasangarri batean, eta bermatzeko gainontzeko belaunaldietan ere ez dela nolabaiteko kolapsorik egongo, ezta. Proposamen hori gero Europara iristen da, eta Europar Batasunak ondoren ezarri egiten du, espezie bakoitzarentzako zenbat arrain arrantzatu daiteken. Eta ezartzen duen kopuru hori ondoren herrialde desberdinen artean banatzen du. Zer gertatzen da errealidadean? Proposamena 100% izango balitz, ondoren ezartzen den baimendutako arrantzatu daiteken kopuru guzti hori, oraindik ere proposatutakoa baino altuagoa izaten dela. Eta proposatzen den hori baino altuagoa izanik ezartzen dena, oraindik ere errealidadera jotzen baldin badugu praktikan, oraindik ere altuagoa da. Esaten ari gera, iaia, proposatzen denaren 150% dela errealidadean arrantzatzen den arraina. Eta, esango duzu zergatik ganez,
hasiera batean Europar Batasunak ezartzen dituenean estokoiek, arrazoi sozioekonomikoak eta nolabait argudiatzen ditu, baina, hemen badugu nolabaiteko arazo bat, gainarrantza edo sobrepeska delako horretan, ezta? Beste elementu bat agertzen dena da kuota individual transferible, hau azkeneko urteetan nahiko ohikoa bilakatzen ari den kontu bat da, eta azkenean da, flota bat oso eraginkorra denean erosi egin ditzake beste eremu batzuetako kuota zatiak. Hau da, kasu honetan gurean antxoa asko harrapatzeko gaitasuna baldin badugu, eta Mediterraneoan ez baldin badago hainbeste antxoa urte jakin batean, transferitu egin daiteke kuota hori, eta Kantabrikoan oraindik ere antxoa gehiago arrantzatu modu legalean nolabait esateko. Errealidadera joaten baldin bagera, guzti hau esan da gero, nondik dator gure arrainaren konsumoa, ezta? 80% baino gehiago importaziotik. Kanpoko herrialdetatik ekartzen dugu Euskal Autonomia Erkidegoan konsumitzen dugun arrainaren erdia baino askoz ere gehiago. Eta guk hartzen dugun arrain guzti horrekin zer egiten dugu? Eren bat etxera ekartzen dugu, hau da guk erosten dugu, beste eren bat, beraz beste hainbeste esportatu egiten dugu, eta gainontzeko erena ostalaritza eta konserbaren artean banatzen da. Galdera, importatzen dugun arrain guzti horretatikan, zenbat da arrantza mota jasangarrietatikan eratorritakoa. Hori da galdera bat, gu guztio gure buruari egin beharko geniokena, ezta? Esan dugu, deskarteak gaur egun berez ez direla itsasoratzen eta berez danak portura ekarri beharko liratekela teorian, eta hau dator, estimazio batzuen baitan, Ozeana delako erakundeak egindako estimazioak dio, harrapatzen den 6 kilotatikan kilo bat arrainer itsasora bueltatzen dela hilik. Beraz, kontutan eduki beharko dugu zenbaterainoko arrain kopurua dan deusesten dana edo deskartatzen dana itsasora merkatura iritsi gabe, ezta? Beste kontu bat, haztegiak gurean, hemen Euskal kostaldean ez da hain ohikoa, baina Europako arrain konsumoaren erdia haztegitatik eratorritakoa da. Eta arraindigitara baldin bagoaz, kontziente izan behar dugu baita ere, arrain espezie asko ez datozela gure basurako arrantzatik, baizik eta piscifaktoriatik, esate baterako, izokina edo urraburua edo dorada. Eta zer egin dezakegu guzti honen aurrean, ezta? Hemen dago pistarik garrantzitsuena, eta kasu honetan, David Bizilurretik eta ni neue Ondarro 2000-tik hona gatoz hau aldarrikatzera. Hemen argazki honetan ikusten ditugu beste arrain espezie batzuk, ez direnak agian batzuntzako hain ezagunak. Ikusten dugu baita ere hor, arrantzuntzi bat ez dena, ez arrastrea, ez ingurak eta arrantza handia, baizik eta txikia, artisaua, 2-3 pertsona egunero portutik atera eta egunero itsasora bertara irten ondoren arraina gurera ekartzen dutenak. Laburtuz, artisau arrantza, eguneko artisau arrantza. Hori izan daiteke, nolabaiteko gure helmuga eta guk nolabait kontutan hartu beharreko jardun nagusia. Zer egin dezakegu honetan, eta itsasoiko egitasmo honen baitan kokatzen dugun ekimen edo nolabaiteko asmo handi nagusiena da eguneko artisau arrantza babestu beharko genukela. Eta horretarako, fijatu gaitezke, normalean basurako arrantza bezala ulertzen ditugun teknikatan, ingurak eta arrantzarekin etortzen diren sasoiko antxoa, sardina, txitxarrua berdela, hoiedanak bai, egaluzea hartzeko moduan ere bai, ingurak eta sarea saratago badaude artisau metodoak xaxia izan daiteken bezala
baita ere nolabait jasangarria eta ingurumenarekiko errespetua edo bermatzen duen teknika izanik, baina are eta nolabait jasangarriagora jo nahi balin badugu, fijatu gaitezke, esan dudan eguneko artisau arrantzan, eta bereziki artes menores edo arte txikietan, izan daitezke tresmailak, izan daitezke otarreak, edo izan daitezke tretzak, ezta, palangre erderaz. Teknika hauekin, hainbat eta hainbat untzi dauzkagu gure kostaldean, gero eta gutxiago tamalez, baina oraindik ere badaude, eta bueno, kostaldeko herrietan bizi garenok, aski ezagutzen ditugunean, hoiek nolabait kontuan hartzeko eta babesteko ahalegin berezia egitera gatoz, gure kasuan. Bigarren asmo edo nolabaiteko ekinbidea, kontuan hartu beharko gendukena edo aldarrikatzera gatozena, kasu honetan bereziki Ondarroa 2000aren aldarrikapen nagusia hemendik dator, dala itsas ekosistemak babesteko neurriak hartzea. Fijatzen balin bagera Euskal Kostaldean, eta kontutan hartzen badugu zenbat eremu dauden babestuak, badugu nolabait esateko, zona de especial protección para las aves, hau da Urdaibaieko biosfera erreserba, eta Ogoinoko lurmuturra bereziki itsas hegaztientzako, badugu baita ere lugar de importancia comunitaria deiturikoa, nolabait izendatuta dagoena baita ere babestutako, edo, naiz eta ez izan erreserba bere horretan, nolabaiteko babes neurri batzuk eta beste araudi batzuk bermatzen dituen izendapena duen bi eremu. Jaizkibelen badauko baita ere, zona de especial conservación deiturikoa, eta Zumaiako aldean Flixaren biosfera, ezta? Baina, ikusten duzuen bezala, gainontzeko kostalde guztian ez dugu babestutako eremurik, ez dago itsas erreserbarik gurean beste Europako eremu batzuetan konparatuta, nahiko, oraindik nahiko pobre ikusten dugu gure ingurua. Eta kasu honetan gure aldarrikapena zein da? Lehenengoko 12.000-tan artisau arrantza bakarrikan egon ahal izatea arrantza jardunean. Eta gainontzeko barku guztiak, Xurako ingurak eta barkuak barne, horiedanak 12.000-tatik kanpora arrantza egitea. Ikusi dira adibide desberdinak beste ingurutan, Menorka inguruan, Balearretan eta beste hainbat lekuetan, non bai interese komertzialagatik eta bai nolabait itsas ingurumenaren errekuperazio ahalmenagatik nahiko erabilgarri izan den neurria eta nolabait mesedegarri ere izan den ez bakarrikan itsas ekosistemaren ikuspuntutik, baizik eta kostaldeko herri hoientzako ere bai, arraindegi edo arrantzaren komerzializazio aldetik eta arrantzaren jardunetik, eratorritako beste hainbat lanpostuetan. Beraz, hori da, bigarren aldarrikapen bat egin dezakeguna etorkizunera begira. Eta hirugarrena, eta hau da, nolabait gaur hona ekarri gaituena, dala eguneko eta bertako arrainaren kontsumoa bultzatzea. Hau da, sasoiko arrainean zentratzea. Guztiok ezagutzen ditugu, sardinak, antxoak, txitxarroak, berdelak, eta nola ez hegaluzea, ezta? Baina, baditugu beste batzuk, bixigu erregina, faneka, barbarina, karkajal edo kakajalea, eta hau edanak ere bai, egunero datoz gure portuetara. Ez agian hainbeste tona kopuruetan, beste arrantzuntziek ekartzen duten bezain besteko kopuruetan, baina egunero dauzkagu gurean, eta eguneko arraina direnean, askotan, agian interes aldetikan ez dira hainbeste ainoko ailatzen eta ez dira inerrez saltzen. Euren prezioa ere askoetan ez da inaltua, eta nik uste dut honek zabaltzen digula nolabaiteko aukera berri bat baita ere ondoren azalduko dizuegun ekimenetarako. Beraz, orain, paso emango diot nire kideari, Bizilurretik Davidek azalduko digu itsasoiko egitasmo hau zertan datzan.
David, hortik zabiltz? Opa, kaixo, hemen dinago bai. Bai, bueno, eneko nahiko ondo testu inguratu du, nondik datorren Bizilur eta Ondarroa 2000 elkarten arteko lankidetza eta bueno, elkarlan hau. Eta bueno, gehien bat igual aintzinderi gehiago jartzearren, Bizilurrek gehien bat landu izan duena nazioarte mailan, Euskal Herri mailan, elikadura buru jabetzarekin zerikusirik dauzkaten gaiak, ezta? Eta beti lotuta lehorreko edo elikadura buru jabetzaren lehorreko aldearekin, ezta? Bai, nolabaiteko esperientzia bageneukan edo ezagutza itsasoaren inguruan, baina beti Ondarroa 2000aren elkartaren eskutik, eta uste genuen, bazegoela, ez dagoela elikadura buru jabetza Euskal Herrian bere osotasunean jorratzerik kostaldera begiratzen ez bagenuen, ezta? Orduan, elkarte biak hasi gintzan nolabaiteko elkarlana, portuz portuko bilerak egiten, hainbat eragileekin bilerak eta bai arrantzale eta pertsonekin, ez guztiekin noski, baina gure asmoa da alik eta jende gehien eta portu gehien bizitatzera, eta hor baitare, nolabaiteko datuen bilketa bat jasotzera, ezta? Orduan egoeraren berri jasotzen genuena eta nahiko tamalgarria zen, eneko kasieran aipatu dituen datuei erreparatuz, ikusten genuen sekulako gainbera arrantza sektore batzuetan, ezta? Gainera, gainbera bat ez datorrena bat, politika publikoetatik bultzatzen diren egitasmoetatik eta baita ere inbertitzen denarekin, ezta? Orduan ikusten genuen, eragiteko beharra genukan eta bien arteko elkarlan bat bultzatu genuen. Esan bezala, joan gara jorratzen Euskal Herriko kostaldea, Santurtzitik Onjarbiraino, eta eragiteko gogo horretan, hiru ataletan kokatzen genuen, ezta? Alde batetik kontzientziazio atalean. Batzutan ere pentsetan dugu, itsasoari bizkarra mondion herri bagarela, igual kostaldeko hainbat herrietan ez da nabarmena, baina sozialki esan genezake, gure ezagutza, gure kultura, kultur ondarea galtzen gindoa zela. Orduan, uste dugu gizarten mailan eragin behar dugula asko, materialak sortuz, ezta? Eta berriro ere, jendearen elikaduran beste arloetan gertatzen den bezala, non 0 kilometroko politika, gertuko zirkuituak, elikadura sistemak, eta oso, busti gaituzte, doblaitu egin gaituztela asko, eta guztiok baloratzen dugula bertako espeziak, bertako hasiak, baserritarren produktua, berdin egin barko genukela eta bultzatu itsasoaren eta arrantzaren kasuan. Orduan, ezagutza maila hori areagotzearrean, hainbat material didaktikoak sortzeko eta sortzeragoaz, ezta? Adibidez, poster bat, arrindegietan eta kontsumitzaileentzat eskuragarri egongo dena, eta arrain hori erostera doazenentzako, informazio eskuragarri, batez ere helburu horrekin, ezta? Sasoiko arrainaren kontsuma bultzatze aldera. Eta baita ere, badugu asmo bat, eta, laster hasiko garela, eta datorren urtetik aurrera horri ekingo dioguna, izango da dokumental bat grabatzea, gure kostaldea eta gure arrantza sektor horren errealitatea jasoko duena. Zentzu horretan, eta Mutrikuko udalaren laguntzari esker, baita ere kanpaina bat martxan jarriko dugu, sasoiko arraina edo eguneko arrantza hori bultzatze aldera, horrein bat euskarriak ere sortuko ditugunak, eta ez dugu asko aurreratu naiz, kanpaina honen berri emongo dugu laster, baina hemen aurrera pentsiki bat, eta gero baita ere, horra gertzen den bezala, herritarren parte hartzea ezinbestekoa zaigu, kontsumitzaile gisa, horrelako ekimenak aurrera eraman nahi baditugu, ezta? Hori dira, tokian tokiko ekimenak, elikadura buru jabetza oinarrik izango dituztenak,
eta gure lan eremuak Euskal Kostaldea hartuko duena. Esperski eta bueno, bereziki zo eginez sektoreko eragileekin, kofradiak, arrandigiak eta zeharkako beste lan eremuak, hau da, arrantza sektorearekin zerikusiak dauzkaten beste lan eremuak. Herritarrak kontsumitzaile bezala, baina baita ere administrazioak eta zentzu horretan udalak. Beti izan duguna da politika publikoak lantzerakoan ezinbestekoa dela udalaren bultzada. Eta azkenan ikusten badugu gure portuak kirol portuetan bilakatzen ari direla eta arrantzontziak ere desagertzen doazela, hori uste dute nolabaiteko kezka sortzen duela ere udala agintaren aldetik eta badaudela aukera asko toki mailan horrelako gauzak ekidin alizateko eta bestelako kontsumo eredua bultzatu alizateko. Esan bezala, prozesu parte hartzaileen bitartez eta horre batez ere proiektu hau babesten dituzten udalerrietan lehenentziko ditugune prozesu parte hartzaile horiek, bai Ondarrun, Mutrikun, Getari eta Donostin, baina Euskal Kostaldeko beste herri batzuetara ere joko dugula, batez ere gure edo sortuko ditugun materiali esker, eta hor alternatibak ere ekin ditugu oinarritatik. Hau da, herrietako eragile gehienen parte hartzarekin, politika publikoan implikazioarekin, pertsonak eta gizartea bera kontsumitzaileak direneina, baina baita ere herri guztietan alternatibak edo martxan dauden alternatibak eta nik uste guztiok ezagutzen ditugunak, kontsumo taldeak, ekonomatoak, bertako elikadura eta elikagaia saltzen dituzten denda txikiak, hori guztien behar duguna da ere arrantza txertatea horretan, baina ez edozein arrantza, esan bezala beti bertako arrainaren kontsumoa eta sasoiko eta eguneko arrantza lotuta, ezta? Azkenean gure baserritarren produktua bultzatu nahi baditugu, gure baserritarrak itsasoan badira eguneko arrantzan jarduten direnak. Orduan hor, datozen bi urtetan itsasoiko egitasmoa nola garatu nahi dugun, hor esan bezala, materialak, politika publikoak eta herrietako prozesuak izango dira gure proiektuaren hiru zutabeak. Datorren, gaurtik eta laster hasita eta datorren urte osoan arrantza artisauaren aldeko kanpaina bultzatuko dugula, lehen aurreratu dugun bezala, Mutrikuko udalaren laguntzaz abiatuko duguna, baina kostalde osora ailegatuko dena, bai arrendegietan eta kontsumitzaile guztiengan hori eragin nahi duena, bertako eta eguneko arraina ezaugarritzeko, ezagutzera emateko eta bere kontsumoa bultzatzeko kanpaina bat izango dela, grabatuko dugun dokumentala, eta herrietako eragileekin kontaktuak egiten hasiko garela batzuekin ja baditugu, baina evidentemente hauek gauza bultzateko sektore barik ezin dira egin eta enekok aurreratzen zuen bezala, hau da arrantza bultzatzeko proiektu bat, arrantza tokiko eta eguneko arrantzaren aldekoa, eta hori da hain zuzen hainbat eragileekin batera bultzatu nahi duguna eta garatu nahi dugun asmoa. Eta proiektuaren bigarren eta azkeneko urteetan dokumentalaren aurkezpen bira egingo genuke Euskal Herritik, baina bereziki garrantzia ematen portuak dituzten herrietan, eta bertatik eta material horik erabileta eta horren aitzakipean herrietako prozesu parte hartzaileak bultzatu udalerrien laguntzarekin, hau da, aurretik herrietako eragile guzti horiekin egindako elkarlanak erraztuko du herrietako prozesu parte hartze horiek arrakastatzuak izan daitezen eta bertatik guztiok elkarrekin eginez, herri mailako alternatibak martxan jarri izateko eta benetan gure elikadura sistema, gure gertuko elikadura baliabideak herria elikatzeko balio izatea, ezta. Honetarako gaur egun kontatzen dugu Nina Karaso Fundazioaren diru laguntza batekin, honek erraztuko dozkuna batez ere dokumentala eta material batzuk
martxan jartzea eta batez ere proiektuaren dinamizazioan lagunduko diguna, baina gu askoz be ambizio handiago daukagula, eta bueno, beste baliabide ekonomiko batzuen bilagoaz, proiektua ahalik eta inpaktu handien izan daien, ezta? Eta zentzu horretan, adibidez, hor dekogu Mutrikuko udalak egin digun laguntza bat, diru laguntzaren bitartez, baita ere proiektu honetan bultzatzen lagungarria izango dela. Ezagutzen ez duzuenentzako, Nina Karaso Fundazioa da, batez ere tokiko elikadura sistemak jasangarria, gertukoak eta baserritar txikiak eta elikagaien ekoizle txikiak babestera edo behintzat babesteko helburua duen fundazio bat, eta hori da momentu honetan eskutartean daukaguna, esan bezala, hasi besterik ez du egin, baina gure berri izango duzuen gehiago datorren urtetan, eta hori, badakigu elikadura sistemak nola funtzionatzen duen, badakigu hor enpresa handiak globalizatuak eta transnazionalak badaudela, ziurrenik gu ezin izango dugula gu bakarrik hori gelditu, baina gu bai badekogu, eta hor adibidez, Bandan Asibak Induarra esaten zuen bezala, elikatzea erabaki politiko bat dela. Eta egunero, hartzen dugun lehenengo erabaki politikoa elikadurari dagokionez, gosaria dela. Zer gozaltzen dugu arraina erosten dugunean, eta beste gauza batzuk erosten ditugunean, eta gu elikatzeko erosten dugunean, hor autu politiko bat egiten gabiz, eta erabaki dezagun, buru jabe izan gaitezen elikatzen garen moduarekin, eta hori guztien artean errazago izango zaigun. Beraz, mila esker hor parte hartzagatik eta entzun izanagatik, espero dugu arazo komunikatiboa konpondu izanagatik, eskerrik asko Inar ere hor ardo teknikoan hau erraztu izan duzulako, eta orain nahi duzuenentzako hemen Eneko eta Biok dauzkazue zuen galderak eta kezkak erantzuteko. Bai, kaixo berriro ere. Bai, mila esker bioeri egin dizuen azalpenengatik. Orain, nahi badezue, enko dugu pizkat gure solaskideak, gure partaideak egin duten ekarpenekin, pizkat zuei luzatu ez. Hemen daukagu Rafa Perez. Rafa Perez dio, uste duzue posible izango dela gure herrietako, eskoletako, zahar, etxeetako, ospitaletako jantokietan gaur egun gutxi baloratzen ditugun arrainak bideratu dezakegula, pelenkak, berdela, perloiak, zer iritzekuko zenute honen inguruan? Erantzungo dut, David. Berez hori da gure asmoa, ezta? Hor ikusi beharko dugu zeintzuk izan daitezken aukerak herri. Eta egitasmoaren klabeetako bat, Davidek ondo azaldu duen bezala, da azkenean herri bakoitzaren errealitatera hurbiltzea. Eta horrek zer nahi dugu, herri bakoitzean ikusiko dugu ze aukera dauden, agian herri batean badago jantoki soziala, edo dago aukera errezagoa bertako ikastetxetako jangeletara arrain hori bideratzeko. Orduan, herri bakoitzean ikusi beharko dugu ze aukera dauden, baina bai, hori da gure nahia. Hau da, artisau arrantza eta eguneko arrain hori bideratzea bertako jantokietara, eta ez da dira izan gehiengoa saldu gabe geratzen dana, artisau arrantzatikan eratortzen dane arrain hori, eta ez da dira geratu lonjatan saldu gabe. Gaur egun parte handi bat geratzen dan bezala. Ez da David zerbait gehiago gehitu nahi bauzu edo. Bai, nik uste dut azkenean alternatiben eraikuntzan hain zuzen hortan datza. Hau da, gaur egun egiten ez diren gauzak realitate bihurtzea eta bilakatzea. Eta zentzu horretarako behar duguna da, bai masa kritiko bat. Orduan, baldin eta badaude jantoki kolektiboak izan daitezke, zuk esan dituzunak, zaharretxeak, aurreskolak, edo enpresetakoak, edo institutokoak, horrelako gauzak eskatzen dituztenak,
eta horren kontsuma bultzatuko luketena, hain zuzen hori izango litzateke, gu salatzen dugun, edo bintzak eskatzen gaitun gainbera hori, geldituko lukeen jarduera, ezta? Hau da, lehen esaten zen bezala, seguramente jende gutxik pentsatuko zuen, duela urte batzuk, ikastola bat edo eskola publikoak bertako elikaduraz hornitu zitezkenik, ez da? Eta orain egiten da zergatik. Hor egon direlako, hainbat kontsumitzaileak, guraso elkarteak, baserritarrak horren alde bultzatzen. Orduan, hori kultura paradigma berri bat eraikitzean datza, gure egitasmoa, eta eneko dinoen bezala, tokian tokiko realitatea, bertako eragileekin elkarlanean, hori gauza guztiak, baldin eta herriaren naia bada, hori guztiz gauzagarria litzateke, inolako arazo barik, baina bai egia da, horretarako sektorea berak eukin behar du ez soilik produktua arraina, baizik eta baliabideak, eta zentzu horretan interesgarria litzateke, adibidez, politika publikoen hildotik, berze babesa dagoen, horrekin loturiko subindustria bat, adibidez, arrain hori prozesatzeko eta lekuetara eramateko, ez da, baina bai, evidentemente hori alternatiba guztia gauzagarria direla. Bai, oso ondo, interesgarri. Nolan ikusten dezue, zeharkako modu baten aipatzen dezue, baina administrazio publikoaren papela. Hau da, administrazio publiko barruan dauden erakundeak, bai, legedi mailan, arrantzari lotutako legedi mailan, eta baita administrazioak ipintzen dituen baliabideen mailan, honelako egitasmo bat, honelako nolabait zuek eskatzen dezuena edo bultzatu nahi duzuena, da aldaketa bat. Orduan, administrazio publikoaren papera aktibo hori nolan ikusten dezute? A ber, Eneko, nola egiten dugu? Ez dakit, egia esan da nik arrantzaren munduan lehen esan duan bezala, ez da, gu bizilurretik gehien bat beti lehorreko aldea jorratu dugu, baina ikusten dugu antzekotasun asko daudela. Azkenan, administrazio publikoak eta politikoak beti bederatzen dira, baldin eta herriaren bultzan norantza doan, ez da? Eta gaur egun ikusten dugu elikaduraren sisteman, normalean beti egin izan da enpresa handien mesedera. Bai, iraultza berdeari dagokienez, bai, arrantza Europako politika ikusten duguna, eta horre Enekok erakutsitako grafikoan argiki agertzen zen, ezta? Hau da, arrantzaren untzien gainbera eta arrantzalen gainbera, baina gero adibidez produzitzen dena edo behintzat ustiatzen dena, handik ateratzen den diruitekinak handitzen doazela, ezta? Orduan, zer egin genezake, gaur egun ikuste dut, dagoen inbertsio publiko handiena, gran alturara bideratuta dagola. Hori argi ikusten dugu. Eta arrantza ez da jarduera, errentagarria ez den jarduera bat, baina bai egia da, sektoreak eukin behar ditu irten bideak eta horretarako adibidez, gure moduko proiektuak eta tokiko administrazioaren laguntzarekin egin behar dutena da, hain zuzen, bertako arrantzalen aldeko kanpainak eta baliabide jarri, eta erraztasuna bideratu, salmenta zuzenerako, transformaziorako, eta bai gauzetarako. Baldin eta atzean herri oso bat badago aldaketak nahi dituena, hori gauza guztiak administrazioak erraztu beharko lituzkela. Bakita oso erantzun orokorra izan dela, baina, Eneko ez da erraz, jabetzen gara, errazak dela erantzuna. Beste adibide bat jartzearen ere bai, ez da? Figatze balin bagera, zein den ingurak eta arrantza edo basurako arrantzaren barruan barku arte txikietatik haratago dijoazten 30 metrotik gorako ingurak eta arrantzuntzi horiek gehienak armadoren esku daude. Eta artisau arrantzaleen edo arte txikietan dabiltzan barkuak, horiek normalean nolabait baldintza kaskarragoetan ikusten ditugu portuetan. Zer dela eta, egon zen politika publikoetatik kriston ahalegina duela bare bat hamarkada, flota hori guzti hori berritzeko, eta hor eman zen baita ere nolabait arrantzuntzi kopuru horretan nahiko gainbera,
nolabait, arrantzuntziak eraginkorragoak, modernoagoak bilakatu ziren, esfortzu horren ondorioz, baina hori trasladatzen balin badugu arte txikietan dabiltzan, eguneko artisau arrantzaleen barkuetara, fijatzen balin bagera, 2-3 pertsona edo inkluso pertsona bakarra arrantzara joaten diren barku txiki horien egoera zein den, normalean barkuak nahiko zahartua daude, ez dira egin modernoak, eurak izaten dira normalean mantenimendua kostea eta dana kontutan hartu garutenak, hau da, ez dago nolabaiteko buruzagirik hor edo botererik horren gainean, ezta? Orduan, zer egin daiteke politika publikoetatik? Nik ez dakit, ez? Berezik, enaizelako politikaria ez da ere, baina figatza bagera nik zer dakit, demagune herrirako jantoki sozialera eta herriko ikastetxetako jangelatara bideratuko den arrain guzti hori herriko 4-5 barku txikiek ekarri behar badute, zergatik ez herriko barku txiki horiek baldintza hobeagoetan mantentzeko diru laguntza bat eskaini. Orduan, hori proposamen bat izan liteke. Herri mailan, ez dakit ze puntura arte herri bateko udalak hori egiteko aukera izango luken, ala ja jo beharko genuken Eusko Jaurlaritzara eta beste, baina hortikan, desde luego, herrietatik bultzatu beharko liraken ekimenak izan beharko dira, ez? Ze bestela ez dago modurik iristeko, ez? Bai, eta hortik nik uste ere Ondarro 12.000-aren proposamen politikoa eta egitasmo politikoaren gauzarik importanteena, hau da, kostaldetik hasi eta lehenengo 12.000ak artisau arrantzarentzako izan daitezela bakarrik. Osa, besteak baliabideak dituztelako, urrunagora joateko, eta ez dute zertan, adibidez, gertuko bianistasuna hori guztia ustiatuko erabiltzen dituzten tresnak erabilita. Orduan, hori ere bada erabaki politiko bat. Oso interesgarri. Jarraitzen dut, apurtxo bat, ekarpenekin. Ruben Sosuak eskertu izan deu, gudanokin, konpartitzea, egindako hitzaldisa. Gero, Aitor Leizak, balorazio horik egin aldoa zenbat artisau arrantza untzi beharko lirateken asetzeko kostako herriak eta zenbat daude orain. Hori egin alda nolabaiteko ikerketa edo azterketa bat, hori ez dakit, behar bada ez dakit jakinean edo informazio hori dut zuten, honen inguruan. Ez datu zehatzak eta bereziki gainera datu ofizialetara jotzen baldin badugu, guztia basurako arrantzaren barruan agertzen zaigulako gehien bat, ez da? Basurako arrantza bezala ulertzen dugu, bai ingurak eta arrantza untzi handi horiek, eta baita ere artisau arrantza edo arte txikietan dabiltzan horiek danak batera kontutan hartzen dira, nolabait datu ofizialetara jotzen dugunean. Realidadera jotzen badugu, nik bai esan dezaket, Hondarribien Pasaian eta Getarin kasu ez, Hondarribien badira 14-16 bat ingurak eta untzi, eta artisau arrantzan dabiltzan arte txikietan dabiltzanak bi barku dira. Pasaian artisau arrantzan dabiltzanak, badira 12 erdi bat, 6-8 bat barku inguru, baina deskargatzen dabiltze bai Kantabria, bai Asturias, bai Galiziatikan eta bai Euskal Kostaldetikan datozen ingurak eta ontzi gehienak, segun eta zeinen sasoia, eta 15-20 piku barko itzazkegu egun fuerteetan deskargatzen. Getarian, badira baita ere, beste antzeko zerbait esan dezakegu, ez? Orduan, flotaren portzentai nahiko txikia da artisau arrantzan dabilena. Baina, kuestioa eta galderara jota, ez dakite ze puntura arte beharko genuken, artisau arrantzan ibiltzen den arte txikietan dabiltzan barku gehiago gure flotan, eta ez gehiago zentratu, dauden horiek ekartzen duten arrain guzti horri irtera ematen, eta irtera duin bat ematen, ezta? Ze azkenean hor dago kontua. Barku horiek ekartzen dute, egunean igual 6 arrain kaja, kasuriko honenean 20 arrain kaja, eta ingurak eta arrantzuntzi batek lasai asko deskarga ditzak 8.000 kilo egun bakar batean.
Orduan, karo, barko bakar batek Euskal Herriko artisau arrantzaren flota guztia baino gehiago hartzen du egun osoan. Orduan, gehiago nik zentratuko nintzake hori, ez? Artisau arrantza horretatik eratortzen den arrain guzti horri gutxienez irtera bat ematen, ez? Azkenan baldintzak ez dira berdinak, eta ekartzen duten arrain hori gutxienez nolabait bermatu eukitzea, bai irtera bat duela, eta bai gurean geratuko dala, uste dut hortik jo behar dugula gehiago. Edozein kasutan bai, noski, ikerkuntza hori edo datu horien bila joko dugu eta horretara goaz baita ere, herri guztietan atea jotzen dugunean, bertako errealitatea ikusi eta hor, egitasmoaren bukaeran ziurrenik izango dugu beste irudi bat askoz ere zehatzagoa eta dokumentala egiten dugunean baita ere ez da. Oso, da. A ber, Rafak, ekarpen bat, hau galdera bat baino ekarpen bat izango litzake. Beti entzun dugu arrain handiak arrain txikia jaten duela. Hala izanik, egunok arrantza artisaua desagertzea ez badugu nahi, berak arrantzatzen dituzten espeziak babestu beharko genuke. Honen inguruan behar bada zeo zer gehitu nahi badezue, bueno, da, hausnarketa bezala luzatzen digu, hau, Rafak. Bueno, bai, orokorrean ados. Babestu baino gehiago da, arrantza teknika izan dadila jasangarria, eta izan dadila errespetuzkoa itsas ingurumenarekin, ezta? Guztiok ikusten ditugu telebistan, arrastrero handi horiek egiten dituzten triskantzak, kasu honetan, leheno aipatu dudana, ezta? Zorionez, hemen basurako arrantzak eta bereziki artisau arrantzak erabiltzen duen edo aplikatzen duen arrantza mota, artisaua esaten dugunean horregatikan esaten dugu, ezta? Ez delako inbasorea, ez delako, nolabait selektiboa delako, nahi den espeziea harrapatzea jotzen duelako eta ez duelako nolabaiteko daño kolateral handirik eragiten nolabait, ez? Orduan, hori eta arrantza sasoia kontutan hartzen baldin bada, ez? Ez da izan kontrolik gabeko arrantza espezie jakin batean arrautzak errutzen dituzten garai batean, adibidez. Baina, horretarako egiten dira, arraintza sasoiak eta horretarako esartzen dira kuotak, eta gero beste gauzoa da, errealidadera jotzen dugunean, zer dagoen gure eskutan eta zer ezin dugun kontrolatu, azkenean. Bai, justo espreski horren inguruan, zure azken hitzoien inguruan, Rafa Luzatuaz esaten du, 1984an Barne Urak babestu zuen Eusko Jaurlaritzak dekreto baten bidez. Eusko Jaurlaritza berak dekretoaren aurkako egiten du urtero baimen bereziak partitzen dekretoaren funtsaren aurka. Justo gauz batzuk hori itxuraz kontrolatu ezin direnak, horren inguruan. Bai. Bai, eta gero, besterik gabe, horre komentario bat. Gu ari gara, alternatiba proposatzen, baina nik uste dut gure egitasmo honen ariketatik aterako dugun gauzarik garrantzitsuenetako bat da arrantzaleak eurak ea zer dioten entzutea, ez da? Batez ere, artisau arrantzan eta arte txiketan dabiltzan hoiek, ez? Nola ikusten duten egoera baino gehiago, ziurrenik guztiek esango digute, egoera nahiko beltza ikusten dutela, gehiago agian, zea alternatiba posible eta egingarri ikusten dituzten, eta agian eurak ere bai, emango dizkigute, igual gaur egun oraindik ere, eskuartean ez ditugun pista bat baino gehiago. Oso, oso interesgarri. Bueno, zuen partetik, David, eneko David, ez dakit zerbait gehitu nahi dezuten, Aitorrek bai zoriontzen zaituzte. Lehen aipatu da Ruben Sosua, Ruben, da nerekin batera zinegotzia dena, ekologiako zinegotzia. Aitorrek, eskertzen digu, eskertzen dizue, eskertzen dizuei, egineko azalpena, oso kompleto izan delako, ni berdina konpartitzen dut berakin. Zuek zerbait gehiago gehitu nahi bedezue, bestela hitz hauekin bokatu ingo genuke gaurko saioa. Beraz, ez dakit, zuek ados tranquil gelditu bazarete, agurtu egingo dugu ikasleak, bai, edo zerbait gehitzeko, edo ondo.
Bueno, soilik gehitzea eta berriro ere azpimarratzea, azkenean elikadura buru jabetzak zuzenean hortan datza, ez da buru jabetza. Eta guk erabaki behar dugu herriak eta gu nola nahi dugu elikatu. Eta horrek eragiten dio, bai, Euskal Herriko lehorreko elikadura sistemari, baina baita ere itsasokoari eta guztion artean definitu behar dugu nola izan nahi dugu gure sistema edo gure elikadura sistema. Eta hortik hasita, bai errespetuzko nekazaritza, abeltzaintzan, arrantza eta horrelako arte txiki guztiak babestuz, batez ere ahalik eta elikagai osasuntsuagoak jasotze aldera, baina baita ere ingurumenarekiko errespetuzkoak izango direnak, ezta? Orduan diseinu horretan guztion parte hartzea ezinbestekoa dela, hori da zuzen itsasoiko proiektutik bultzatuko duguna, eta besterik ez, mutrikun itsasoratuko garenez ere bai, eta porturatuko garenez, hor herriaren parte hartzea eskertuko dugula, eta gure berri izango duzuela hemendik eta gutzera. Eskerrik asko gonbidapenagatik, noski. Hori da, eskerrik asko zuei. Bai, mila esker eneko Davideneko bikain ibilizate. Ondo izan, ikusle guztioi benetan eskertu zuen pazientzia, ikusten dugu, modu virtual bat bakarrik eramateko gai izan gehala, baina borondatea zaigu falta. Teknikoki baita ere eskertu, berriro ere, komunikazio departamentu ere, eta espero dugu urrengo saioan berriro ere elkartzea datorren astean. Ondo izan danok eta gabana ona pasa.